Atzo baliz bezala, Feliz, Itziar, Luis Mari, hortxe, 50 urte. Orain zinta busketa gana emango diete momentu eri. Eskerrik asko zuen lanari, eskerrik asko zuen bihotzari. Segi olaxe, beste 50 urtean. Denok osatzen begu ikastola, ta arro sentitzen gera, urre kolorez jantzi ondoren, indartzu etorkizunera. Lehen izan ziren orain bagara, gero ere izango gera, gero ere izango gera. Eskerrik asko, daneri, gora Elgoibar ikastola. Gogoratzen dut ikastetxe hau eraiki zirenekoak. Guk ikastola berria deitzen genion. 5. mailan etorri ginen eta guretzako ikastola berria zen. Eta orain, kurioso eta bitxia egiten zait, askotan ni eserita egon nintzen zenbait maitan, nire ikasleak ikusten ditudanean. Gure garaian, dintantoan izaten zen, sarrera eta irteretan erabiltzen zen soinua. Eta guk, egunero 5 minutu, egiten genituen euskal aditza ikasteko, bosgorailuak erabiltzen genituen horretarako. Oroitzapen oso onak ditut ikastola honetakoak, bai haurtzaroan eta ikasle garaixan. Argi dau dana asko aldatu dela, oinere ekintza berdinean dakagu dana, nik adibidez haur hezkuntza lehen plaza txikixan egin naban, eta hori lanian nauan zona hori lehen dana jolas lekua zan. Nire ustez, DBH gogorra izango da, goiz esnatu behar garelako. Eta ni nahiago nuke DBH-en egon, hola gauza gehiago ikasten ditut. Guk gelan dena edukitzen dugu, baina DBH-koak gelatik irten behar dela
takietara joateko eta liburuak hartzeko. Neri takiena gustatzen zaiguna. Gero giltza galtzen baldin zaizkizu, gero adibidez baldin bakazu txamarra edo jertzia eta giltza galtzen zaizkizu, ezin da. Bueno, ni Urbitarteko lokaletan hasi nintzen, eta handikan pasatu ginen lehenengo maila itxera Elizetako lokaletara. Jolas orduan atxutxi 11an ibiltze ginen, eta ikastola berrira etorri ginen bigarren maila itxera. Orduan ez zegoen ez frontoirik, ez da oindagoan pistarik ez da ere, eta potzuak itxezian eta zapaburuak batzen ibiltze ginen. Orain aurrezkuntzako gelak dauden tokian ere bai saskibaloiko kanpuak zeuden, eta batzutan saskibaloian eta bestetan patinetan edo soka saltuan, gometan, eta horrela ibiltzen ginen. Orain irakasle moduan, aldaketak ikusi ditutenak, ordenagailuekin egiten dela lan asko. Irakasleak ere, nire irakasleak izandakoak izan dira eta ezagunak gehienak. Orain ikasle batzuk ere badauzkat lankide moduan. Berrogeta 10 urte ikastolia hasi zala. Gehienak ikastolan ibilitzakoa dira. Jende honek musikako ikasketak zeben, gero instrumentu hartu zeben, eta gaur hemen jotzen nahi dira. Baina euren musikiakin lehenengo ikutu hori ikastolan izan zen. Hainbeste urtetan ziar, musikako arduraduna izan dan Regina Arrietakin. Batzuk musiko profesionalak dira. Baina lehenengo hasieria Reginakin izan zen. Hortxegatik Regina, basoizu, handian izenian gure eskerrona. Ikastolako lehendakarisari, Germán Meabe Basterretxeari, eskatuko nion hona gora etortzeko gure opari hau jasotzera. Nagusutzen guazen enean konturatzen zera ikastolako ikaskuntzak zenbateraino balio duan. Ez bakarrik materialdetik pertsona bezala ere hasitzen gerelako. Arau batzuen bitartez, portaera batzuen bitartez, da horre gaur egun bere ondoriak izan ditu, bitzat neregan. Eta bueno, nire ikasleengan sortzia nahi duten aipatzeko,
Nik bizi izan dituten bizipen berdinak, ero hobiak, transmititzea nahi dizkien erikaslieri, ikastolarekiko sentimendu hori beraiengan ere piztia. Jabe bat txegin eta jaunti izan. Ja, 3 urtekin sartu ginean da, ja 14. Baina han egoten ginean plaza txikitxan, ez? Bai. Eta gero 4 urtekin hau zabaldu, ez? Bai, hori da. Eta ontxe... Eta batera gela erdinean, eta... Bai, baina gero, jendea hasi zan etorten da, ja banatu intziguten. Ja, pixka pena. Bai, lehen guztiak ustut horko gelan zara, ez? Arantxekin egoten ginela guztiok. Olako etxe hartzeko esakauen, Bai, ni hona etortzen esan bakoitzean gelditzean izaten dut, Ni akoratzen ez kriston ilusioa itxesia, gabonak etortzia, baina, oparixa gaitxik eta olentzero etortziarren ze. Sakigunean, olentzero menditxikan etorria Mari Domingila, bere paketituak estrellitekin galletatxoekin etortzen zianean, nire kriston ilusioa. Eta hona ateratzen gana kanpora itxarotera. Barato, horregi da, bai. Eta gero ere, hola, han punta-puntan egotezela, la piztina bezalako, kriston berua itxezuala, eta hori biltzen gero tanta hemen pasuen atletik amigira, guri tokatu zaigu, ez dakize, onja lotza gehioak hau, bata besteak egoteko, baina orduan, eta gero ordenadorean hor kantatzen da hor laberintuan biltzen gela, xangu eta biek. Kristoneko mobilako. Eta baina orgalia, bai, zukagun. Bai, bazakago. Txipo txandak, hola, organizatzen ginean binaka eta hola gartzeko. Kriston gogoak jolasteko. Gu beti pikaute ibiltzen ginean, hor nahi gendulako bestian txandan jarri jolasteko. Onja bakotza bere ikaseseko gorriak, baina lehen kriston pila baloratzen edo. Lehen kejatzen da, Ja. Xaguak. Baina munduko normalen hor, nahi jokin egotia klasian. Kriston diferentzia, betitxo hau eta ontakeiak eta ditxo. Euskapena ematen dira. Eta hiru harremaian ere jolasak eta genitxo gutela. Diferentzia gantzizian hemen pasiotik eta moitxo hori ezema jolas dituzten da, guian etxeko lanek eta hor. Ikasle garaiko oroitzapenak oso ona dauzkat, ez? Hemen egon ginen 8. mailara arte, eta, ia arratzalde guztietan ere, gero hemen gelditzen ginen, beti jolasian, eta
dana oso gustora, ez? Eta gero langile moduan, hasieran ikastolarako, Marisabeli laguntzeko etorri nintzanean, hasieran pixkat, lotzatuta edo, ez? Zure irakasleak izan dianekin, lankide dialako, baina, poliki-poliki, gero ondo. Eta, ikasle garaian, hor basao zen, ez? Bosgorailua, eta adibidez, beti entzuten genuen, ez? Miguel Ángel zengotik, eta mesedez bulegora, ez? Eta lehenengo bider, Marisabelek esplikatu zianean bosgorailuan asuntua, eskerrak paretari begira zauan bosgorailua, ze, gorri pini eta, ez, esan duan, eta, petzatzatu lertuko ziatela orduan esan abana, ez? 50. urteronakin lotutako bi erronka edo bi proiektu ditut, alde batetik abestisa, amets bat, eta bestetik liburua. Ez da izan zerotik hasitako proiektu bat, ni ikastolako ikaslea izan naiz, nire alabak ikastolan daude ikasten, Elgoibartarrentzat izan dira bi proiektuak, eta gaina Elgoibartarrekin, nik ezagutzen duten jendeakin, eta horrak dauzka bere abantaila, baina dauzka bere ez dakit desabantaila da, baina bertigo hori pixka areagotzen du, ez? Azken batean, inbiadozunean herrirako lan eta herritarrentzat lan, benzen ere kasuan pixkat berpizten dira, ez da? Beldur horiek eta ilusio horiek eta ametxo horiek. Eta nik uste dut azkenean, bi proiektu hauek erronkaz gain izan diala niretzat reenkuentro bat nire sustraiekin eta modu bat baitza ere eskertzeko nik hemen jaso izan duten guztia. Egun handia da gaur, Elgoibarko ikastolak 50 urte bete ditu aurten, eta hemen bildu gareno, era batera edo bestera, garai batean edo bestean, nolabaiteko lotura daukagu ikastola honekin. Euskara, euskal kultura eta euskal herria erreferentziatzat dituen hezkuntza egitasmo honek, zutabe sendoak ezarri behar ditu ibilbide oparoa egin dezan, eta gure ondorengoek gutxienez guk jasotakoa izan dezaten. Esaten ari geranaren izpilu, gaur estreinekoz ikusiko dituzuen gela berriak. 50 urte beteak dagoeneko eta oraindik hasten ari gera. Eta gehiago hasteko itxaropenez, ez da seinale txarra. Elgoibar ikastolako lehendakari bezala ez zait besterik geratzen, denoi eskerrak ematea baino. Gaur hemen izateagatik eta proiektu honen parte sentitzeagatik. Lehengoak gogoan, oraingoak lanean, ondorengoak izan daitezen, ospatu dezagun denok batera, badago zer ospatua eta. Zorionak Elgoibar ikastola, mila esker danoi.
naia euskaraz egin aputz. Erronka betia, bada mende erdia, bai! Erronka betia, bada mende erdia, bai! Ikastan aurrean, egin aprosuan putz. Hori batailetzan, hainean kurrukan zu. Lortu duzun naia euskaraz egin aputz. Erronka betia, bada mende erdia, bai! Eta ikastolak 50 urte eta beste hainbeste betetzen dituen. Eskerrik asko eta zorionak guztioi.